Orduan, guen jongo gea momentu izarrea, liburukoa. De baita aipatu nahi dut, trama bat, gaur ez dut trama bat eta zitzen orduan, ez nahi zai spoilerra iten, irakurriz, ez dakizu edena, bale? Baina trama nagusia edo gai nagusi bati bai. Bueno, egun baten, bizilagunetako bat, Andreas, alias alemana, deitzaiela, bere etxea gertuatzen da, eta ikusten du, bere etxeak itute dauzkela, ez? Teiatun, zerbait dauke, eta itute batzu majoak dazke. Eta eskaintzeio, aurrekontu bat ingo jola, eta beak aldiola teiatua konpondu. Eta natek esan du, baina eske, hau kaseroak imarko luke, ez? Ez dauka dirua, ez dakit alko izuten ordaindu. Bueno, hor gehatzen da. Eta horrengo gunen, ahertzen da, alemana, ate joka. Eta, hola hasten da, ez, konversazioa, bakizu gizon bat naiz, herri txiki hontan, bakizu gizonak behar batzuzke, beharra, zeitza, behar sexual batzuk, eta hemen, ez nago guain inor konkistatzeko, esate jo. Orduan, eta auta geroia esate jo, eta literalki irakurrikot. Teiatua konpon diezazuket, pixka batean zugan sartzen ustearen truke. Epa! Hortxe, hala. Pixka batean, zugan sartzen. Ze pentsatu zue? Imaginatu egun baten tipo bat agertzen zaizuela eta proposamen hau izuela. Agian guain dela urte batzuk isilik geratuko nintzake. Arrituta, xokeatuta, esan duenarekin. Orain uste dut zerbait esango niokela, baina ez dakizu, agian gero egoera hain da bortitza geratzen zarela baita izuzuta, edo bezala poliziari hotxe egingo nioke esateko tipo hau ez da gondo. Ja. Hor, ala ere, badago pixkat mito oso maskulino baten erreprodukziotik, eta esango nuke pornoaren industriaren kajoi oso baten erreprodukziotik. Necesidadea behar sexuala. Bueno, necesidadea ipatzen dugula, hori bada nolabait recepto edo proposamen prostituzioaren defentsarako erabiltzen den planteamenduetako bat, ez? Gizonaren, gizakien beharra, ze hor ere, lausotasun horretan jokatzen oso jaioak izan gaitezke. Gizakiok ez, edeno azkagu beharrak, baina gizonezko konsumitzen dituzte prostitutak, euneko 89an. Bai, behar hori bada beste kontzeptu, esango nuke, kapitalismo heteropatriarkalaren ezaugarri oinarrizko bat, ez? Inigo, ondo ikuste izut, etxeko lanak inda, eta ondo zoaz. Ondo ingura dutan, hau aspikazten dunik hemen, Eta, naten reakzioa da, gehatzea pixkatola, ez da asarretzen, ez da asarrea. Xok, zuk esan dezuna. Xoken gehatzea, esate jo, ez, date iztegu. Baino, lehen esan deun bezala, buelta asko bat eiola, eta bere barne bidai hortan, esate utazatik ez. Eta gomaten, impultsoz, ez impultsoz, nik uste meditatuta dela hartzeu, eta alemanaren etxea juten da, eta esateo, bai, eta sexua izaten dute, ez da maitasunezko sexu bat, da tramite bat. Ikusten da, ez, tramite bat da, berak ez du, natek ez du disfrutatzen, ez du plazerra sentitzen, ez du, aberrau, bukatzen dute, etxea juten da, eta hurrengo gunen alemana bere etxean agertzen da, prometitutakoa betetzeko, ez, teiatua konpontzen dio, eta ez dio konversazioak ematen. Hortara juten da, teiatua konpontzera, bukatzen du eta juniten da. Dana gehatzea, hau zan, orduan. Benetan zan transakzio bat, ez? Salerosketa bat. Eta oso interesgarria bere burun planteatzen duna, ez? Prostituitu naiz. Teiatuako, salerosketa bada, intercambio primigenio, nola esan dune baita, ez? Baina egia da, oso edo da pixkat arau sozial bat da sexua hola, ez? Maitasuna egon behar dula sexua eukitzeko dirua izan da. Beste meloi badago hemen, Claro, eski meloi asko dauzka.